egin dituzte bertsoak, etxeen desjabetzari buruz, batetik Iñaki Urdangarin, Infanta Cristina, epaileak eta herritarrak, bate kulpik ez daukaten herritarrak. Aurrean. Viva España, viva España, orain emango diogu Jesukriston kaina, orain emango diogu Jesukriston kaina. Zuek aritzeate, jendea joditzen, dirua lapurtuta, kartera jorratzen. Jende asko ari da, etxe gabe geratzen, da infanta ari da, Iñaki laguntzen. Ni Urdangarin naizta, naiz inozentea, erregean orduan, tipo potentea. Ez dizuet lapurtu, inorik atea, ederki dago eta trukea izatea. Viva España, viva España, orain emango diogu Jesukriston kaina, orain emango diogu Jesukriston kaina. Infanta Cristina naiz, rubia eta gaztea, 25 urtekin ta diruz betea. Ni ez zait nire senar honen konplizea, neri ez kontatu ez unaize artea. Zuek leno santua, claro, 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 etxeak kendu eta oraintxeak dago. Jende lapur honekin ezin da gehiago, Espainia geroz eta ustelago dago. Viva España, viva España, orain emango diogu Jesukriston kaina, orain emango diogu Jesukriston kaina. Urdangarin bueltatu, hartutako dirua, bestela bukatuko trukatzelan sartua. Kanpo dudatu laizten, zure delirua, Kristos kabroi atzea, madarik azua. Harrapatu egiazuen, dirua lapurtzen, dena gastatu eta mugatia erosten. Tontoak izantzaten, hainbestetan lagartzen, orain joditzen txaten, ez dizet buelta hartzen. Viva España, viva España, orain emango diogu Jesukriston kaina, orain emango diogu Jesukriston kaina. Eta kartzer ikusi lapurketan ekin, buelta bat ematen hor nere portxeakin. Agur Espainia eta agur Urdangarin, oporretara noa seme alabekin. Iñaki Urdangarin hori baizakarra, lapurtu eta gero zen jarrera txarra. Eta horika gero datorkin negarra, Espainia ba bien dio, baina kakazara. Viva España, viva España, orain emango diogu Jesukriston kaina, orain emango diogu Jesukriston kaina. Behar bada larrikintzeate horko dizbatzu gindak ino batzuk, baina zerpila beste igetan, lasarian. Saiatzen ega ondo dukatzen zuen seme alabak eta. Hau izan da, gaurkoz prestauta geneukan dena, dejo dizuela neskamugileak primeraren dezue, zorionak. Eskerrik asko gurasoei, eskerrik asko irakaslei, baita Billaonako udalai ere.
horregatik, ondo izan eta beste bat arte.